Berri honekin gatoz gaurkoan, ofiziala da, Ordiziako udalak lortu du, bigarren laguntza lerroa, Next Generation deialdiko merkatuak eraberritzeko planetik, 874.000 euro lortu ditugu. Udalak jarriko dituen 218.000 eurorekin, milioi euro pasatxoko aurrekontua izango dugu inbertsiotarako. Aurkeztutako proiektuan inbertsio garrantzitsuena plaza eraberritzea izango da, 2025an 100 urte egingo dituen plaza estalia, egitura berrituko da, instalazioak eta estalkian panel fotovoltaikoak jarriko ditugu. Horrez gain, klimatologiatik babesteko, aspalditik datorren eskaera bati erantzunez, toldo moduko itxitura mugikorrak jarriko ditugu, bai euritik, baina baita ere eguzkitik eta haize korrontetik babesteko. Azokari dagokionez baita ere, ekintza lerro garrantzitsu bat jarriko da martxan, postuak berritzeko, informazio puntu bat jartzeko, takila dimenduna jartzeko, webgunea berritzeko, eta abar. Joango gara aurreratzen zein izango diren gauzatuko ditugun ekintzak zehatz-mehatz.